Egunon, txikiz. Zer modu zaudete? Aste berri bat hasi da, gaur astelena da. Gaur normaltasunean egongo bagina, ez ginateke ez da eskolara joango, ze oporretan gaude. Bai, beraz, lasai, etxean sartuta eta gordeta, bale? Maite ditugun pertsonekin. Super gustora. Badakizu ezen bat egun dara matzago etxean? 29. Badakizu ezen baten hori? Iaia hilabete oso bat. Egun bat bakarrik falta da, 6 esku erabili ahal izateko. Begira, 2 eta 9. Ezagutzen dituzu zenbakiak? Seguro baietz, ezta? Bueno, laguntxoak, badakizu ezer? Gaur, Naiaren urtebetetzea da. Naia! Zorionak! Oso ondo pasa! Bizkotxo bat prestatu beharko duzu, eta jaia ospatu, bai. Bueno, laguntxoak, Juditen gelakoak badakizue. Naia zoriontzeko marrazkitxo bat egin beharko diogu, gero bueltatzen garenean emateko, bale? Bueno, begira. Gaur, Burgiren beste ipuin bat ekarri dizuet. Gogoratzen duzue Burgi? Burgi egun batean bezarkada baten bila joan zen. Hori gogoratzen duzu, ezta? Bueno, orain honetan, untxitxoaren etzera doa, pijama festa bat egitera. Ikusiko dugu aber zer gertatzen den? Venga. Prestatuko gara, lehenengo begiak ondo ireki, itzi, ireki, belarriak ondo garbitu, ilea belarrien atzetik, ahoa ondo ireki, bale, ikusten dugu, entzuten dugu, eta izilik gaude. Venga, bagoaz. Burgi eta pijama festa. Beitu, Burgi esnatu egin da, eta bere motxila prestatzen hasi da. Untxitxoaren etxean pijama festa bat egingo dute, eta Burgik ipuina, pijama eta hortzak garbitzekoa sartu du motxilan. Poliki etxetik irten da. Eta bidetik begira zenbat gauza gertatu zaizkion. Trabatu egin da, potolo dagoelako, hartxandi handia da. Eta gero galdu egin da. Orduan, badakizu ezer egin duen? Zuhaitz batetik gora egin du, eta gora heldu denean, beitu. Enborra memea zen. Eta gero eta gorago igo, enborra gero eta malguagoa zen. Eta bapatean, katapum! Burgi erori egin da, ai ama! Eta badakizuen horen gainean erori den, beitu. Gusten dituzue begitxoak? Badakizuen hortzuk diren? Bai, ez da? Bere laguntxoak, arditxoak dira. Baina Burgik ez dutu ikusi. Bakarrik ikusi du arditxo bat. Eta arditxoak galdetu dio, Burgi, nora zoaz? Untxitxoaren etxera noa, pijama festa batera. Etorri nahi duzu, untxiaren etxean tokia sobera dago. Burgik ostotxoak kendu ditu, eta bere bidea jarraitu du bere laguntxoarekin. Bere motxilak asko pisatzen du. Eta Burgi ez da konturatu, beste laguntxo guztiak bere gainean igo direla, pijama festara joateko. Orduan, untxitxoaren etxera heldu dira. Eta beitu ontsak esaten dion. Burgi, zu ezin izango zara sartu untxitxoaren etxean. Bai, zergatik ez, untxiaren etxea tokia soberan dago, eta laguntxo batekin bakarrik etorri naiz. Laguntxo batekin, begira zenbat lagun etorri diren zurekin. Burgi ez da konturatu. Orduan, untxia agertu da. Lagunak, sartu barrura,
hemen tokia sobera dago, esan die untxitxoak, eta banan arditxoak sartzen hasi dira. Baina burgiri tokatu zaionean, ai ama, egin diote bultza, egin diote tira, baino burgi oso handia da, eta untxiaren etxea oso txikia. Eta ez zuten lortu. Orduan untxiak esan die. Lasai, handiagoa egingo dugu zuloa. Eta untxitxoak bere eskuak erabiliz, zuloa handia egin du. Burgi barruan sartu da, baino ez dago oso eroso. Ia ezin da mugitu. Ai, ama, zelako deserosoa. Noiz kontatuko dugu ipuina? Galdetu diote bere laguntxoak. Ba, ez dakit, esan du burgi. Eta orduan, arditxo txikiak kilimiak egin dizkio sudurrean. Ai ama, ideia txarra. Burgi! Atxiz! Ai ama! Beitu zagertatu zaion, untxitxoari. Fa! Arditxo guztiak egan atera dira, beitu zenbat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10 arditxo. Egan egiten irten dira untxiaren etxetik. Ai ama! Burgi bere laguntxo guztiak hartu ditu eta pentsatu du. Untxitxoaren etxean ez dago tokirik, baina hemen kanpoan tokia sobera dago. Eta danak elkarrekin. Ipuina entzutera ezeri dira zuhaitz baten ondoan. Hala ze gustora! Arditxo guztiak lo geratu dira. Eta hala bada, edo ez bada, zar dadila kalabazan eta atera dadila zuen etxeetan. Begira, zenbat gauza agertzen diren hemen gure motxilan sartzeko, beitu. Zapatiak, linternak, pijama, ipuin bat oso importantea, kanpoan egiten dugunean lo, mandatxoa, hotxik ez izateko, hortzak garbitzeko, hortxetako eskuia eraman behar dabe, bai, hortzak garbitzeko. Artilezko galtzerdiak, hotxik ez izateko oinetan. Panpintxoa, gurekin elkarrekin egiteko lo. Litxarreriak, gero gauean goze gaudenean jana izateko. Jostailurik politena. Aurikularrak musika entzuteko. Txupetea bai, ez da? Eta lagun bat ere eraman dezakegu, baietz. Bueno, lagunak, gustatu zaizue ipuina? Burgiri gauza pilo bat gertatzen zaizkio. Beti zeo zer gertatzen zaio, ez da? Koitadua. Oso maitagarria da burgi, ez da? Zuek ezagutzen duzue horren maitagarria den norbait? Nik bai. Zuek zarete maitagarriak, bai? Bueno, laguntzoak, egun zoragarria pasa, eta bihar ere elkarrekin egongo gara beste ipuintxo bat kontatzeko, bale? Bilatuko dut orain ze ipuin kontatuko dizuedan bihar. Bueno, lagunak, ondo gotea espero dut, mantendu etxean superondo egiten ari zaretela, eta eutzi gogor, bai? Agur, agur!